Bueno, negu kulturala Etxebarrin esan dezagun sustraituta dagoen urtaro kulturaletako bat da. Urtaro kulturaletan, Etxebarriko udalak herritarrei euskaraz jarduera desberdinak eskaintzen dizkie, eta adin tarte eta herritar mota guztiei eskaintzen saiatzen gara. Egitarau honen hartzaileak saiatzen gara behintzat mota guztietakoak izan daitezan. Hasi adin txikitik eta baita herritar helduen interesak edo asetu arte, ezta? Gaur ikusiko dute beti lagun txotxongilo ikuskizuna eta bidaia bat egingo dugu, hasieran itsasora joango gara eta hor lagun batzuekin egongo gara, abentura bizitzen, eta gero joango gara mendira, eta hor egongo dela Roberto Artza protagonista dela. Eta gaur etorri naiz Etxebarrira txotxongiloekin eta kantak ere tartekatzen edo. Erantzuna herritarren aldetik urtez urte ikusten dugu badoala sustraituz eta nabarmenki batez be ume eta gaztetxoei lotutako jardueretan presentzia oso nabarmena eta presentzia handia izaten da. Orain aurten prestatugun gitaraua, negu kulturalian, aurreko astean hasi zen, otsailaren 16an, eta martxoaren 2 bitartean burutuko dugu. Tarte horretan 4 jarduera desberdin antolatu ditugu, eta hauetatik esan dezagun 2 izango direla, ume txiki edo gaztetxoei zuzenduak, 3-5 urtekoei zuzendua, alde batetik gaur bertan eskainiko dana, eta 6-8 urte bitarteko umeei. Gero baditugu aukera pare bat, alde batetik bat gazte jendeari edo herritar gazteei eskainiko dieguna, bakarrizketa bat. Eta azkenik irteera bat antolatu dugu, urtero antolatzen dugun bezala, sagardotegira, sagardotegia joatearekin batera, halako ekitaldi kultural bat ere egiten dugu. Urtaro kulturaletako ekintza guztiak euskara hutsean antolatzen dira. Helburu bezala ikusten dugulako Etxebarrin bizi diren herritar euskaldunak edo euskalduntzeko bidean daudenak gero eta gehiago direlako, eta hutsune hori bete nahian, ezta? Argi dugu, herriak duen hutsune edo behar bati erantzuteko sortu dela. Sortu da izatez duela urte batzuk, ez da kontu berria. Baino badaramatzagu 8-9 urte urtaro kultural hauek antolatzen, eta horren beharra esan dezagun urtez urte handituz doala, sumatzen dugu. Orain arte erantzun ezin hobea izaten ari gara, bigarren ekintza izango da hau, eta berez aurreikusten dugun ume kopurua baino handiagoa izan da, ezta? Aurreko ekintzetan etorri zaiguna, eta beti da pozgarria.